Inertziak irauli eta hitza partekatuz hizkuntzari eskua emateko garaia da. Ilusioa banatuz, erabileraren jauzia emateko. Euskal Herrian euskaraz eroso bizitzea dugu asmoetan. Hau ez da txapa soil bat. Txapa honek superbotereak ematen dizkizu. Adorea ematen dizu. Entzumena erretzen dizu. Eta aldamenekoa eta zu babeste zaituzte. Txapa hau hizkuntza bezala magikoa da. Ilusioa pizten du. Aldartea poztu eta komunitatea puztu. Txapa da, hitza bezala, askotariko jendea konektatzeko gehitza. Euskarak euskaraldia behar du. Euskaraldiak hiztunak, eta hiztunak mintzakidea. Txapa soinean eta hitza espainetan, euskara duen aldia azten da gai. Zotelka edo arrapaladan, hotxaldi edo mehez, ose ze susurlaka, osatu belarriak eta aztindu miak. Hitzez ekinaz, distantziak txikitu eta euskararen lurraldea handitzera goazeta. Pausoz pauso jarri gaitezen martxan, irmotasunez, mugiaraziz geldirik dauden. Hiztunak batuz, eman euskarari arnazta. Mintzakideak elkartuz, eman elkarri babesa. Batera eraginez, erabilera handituko dugu. Gehiagorekin, gehiagotan. Jantzi txapa beraz eta gore euskara! Gore euskara dura eta gore euskaraldia!